Udan Irulegi Munduan 2018 lehiaketaren irabazleak. Hemen dituzue Irulegi Euskara taldeak antolatutako Udan Irulegi Munduan argazki lehiaketan jaso diren argazkietako batzuk. Lehiaketaren helburua, Irulegi eta Euskara munduko toki guztietara zabaltzea da. Bigarren urtez, asko dira haien argazkia munduko txoko ugarietatik bidali dituztenak, Irulegiren zapi edo kamiseta soinean. Argazkiak sekulakoak dira. Hala ere, irabazle bakarra egon daiteke, eta Aitziber Garzia du izena, mutiloakoa. Bartzelonatik bidalitako argazki honekin, Montserraten ateratakoa, 50 euroko saria irabazi du Aitziberrek, liburu edo diska denda batean erabiltzeko bale baten bitartez. Bidai bat buruan baduzu edo argazki ideia bat, hasi prestatzen 2019 urteko edizioan parte hartzeko.